Bilbon 16.000 etxebizitza inguru hutsik dauden arren, jende asko bizi da hipoteka eta lokairu altuak ordaindu ezinik. Egoera hori salatu eta etxebizitza eskubidea aldarrikatzen dute okupek. Elkarri laguntzeko eta aholkularitza emateko premia ikusi zuten Bilboko okupazio mugimenduko kideek. Horregaitik duela urtebete Bilboko Alde Zaharrean okupazio bulegoa zabaldu zuten. Estatuan dagoen 3. bulegoa da. Pilota kalean, ekoetxean egoten dira bulegokideak ostiraletan. Okupazio zein lege arloetan eta gazte asanbladen inguruan esperientzia duen jendea izaten da bulegoan. Urtebeteko esperientziaren ostean, bertara gerturatu gara, eginiko lana ezagutzeko. Izan ere jende asko hurbiltzen ari da, ostiralero, bai bulegora eta baita web orrialdearen bidez kontsultak egiteko ere bai. Orduan, pizkate bulegoa helburu horrekin sortu zen, ez? Demanda bat dago atzean, eskakizun bat dago atzean, jendearen artean, eta pizkat bulegoa saiatzen da horri erantzuten. Da egoera konkretu baten, arazo konkretu bati erantzuten ematen dio bulegoak, ez? Nola egon aldiren horrenbeste etxe huts, eta horrenbeste demanda etxeak bilatzeko. Eta pizkat zentzu horretan bulegoak ematen du aukera jendeari alternatiba bat, eta da okupazioa egitea ondo, informazio guztiarekin, bai teknikoa eta bai juridikoa, eta pizkatu horretan oinarritzen da gurean, jendea okupatu dezala, baina ondo, informazio guztiarekin, bai okupatu aurretik, bai bitartean eta bai ondoren. Bulegoan ematen dituzten aholkulez gain, okupazio gida bat ere eratu dute, eta euren web orrian, okupaziobulegoa.org dago eskuragarri. Helburu horrekin sortu zen bulegoa. Bi helburuekin. Bata, orain arte komentatu duguna, mota guztietako sustengo ematea okupei, eta beste aldetik, salatzeko, gure asmoa izango litzateke, eztabaida hori plazaratzea eta mai gainen jartzea. Zergatik, horrenbeste eskaera egonda eta horrenbeste beharra egonda, gobernuek edo instituzio guztiek ez dute, inork ez du ezer egiten etxe bizitza huts horien kontrako, jabeen kontra, ez? Gainera berez, hau ez dugu gu esaten besterik ez, osea, konstituzioa bertan, 43. artikuluan, artikulu berean esaten da, guztiok daukagula etxe bizitzarako eskubidea, eta aldi berean esaten da, gobernuek egin behar dute espekulazioaren kontra borrokatzeko. Hori konstituzioan bertan agertzen da, baina ikusten duguna da gobernuek ez dutela zer egiten. Horregatik gu bai nahi dugula, gure asmoa ez da bakarrik gure egoera personalak, gure egoera pertsonalei irtenbidea bilatzea baizik eta aldi berean plazaratzea, gizarteratzea eztabaida bat. Zergatik inor ez du ezer egiten, nola izan daiteke, zuk aipatu duzu moduan, horrenbeste etxe bizitza hutsa egotea, eta aldi berean horrenbeste jende adibidez etxebidera apuntatuta. Guk uste dugu instituzioek zerbait egingo balute zigortzeko etxe bizitza bat hutsik egoteko, arazoa konponduko litzateke. Beste gauzen artean okupazioak eluke zentzurik eukiko, ez baldin badago etxe hutsik, ez dago okupaziorik. Okupazioa badago, inork ez duelako ezer egiten etxe hutsen jabeen aurka. Azkenengo epaiak, eta ez bakarrik hemen Bizkaian baizik, eta estatu mailan badago epaiketa gehienetan okupak edo azurbiltzen dira, arrazoi konkretu batzuengatik, eta hau da, etxe bat hutsik eta abandonatuta baldin badago, eta han barrura norbait sartzen bada bizitzera, baina beste jabetzako mugimenduak ez baditu egiten, bizitza besterik ez, epaileek ulertzen dute ez dagoela inolako deliturik. Orduan horregatik ematen diegu aholkua hemendik jendeari, nola egin behar den okupazio bat deliturik ez izateko, eta orduan lasai bizi ahal izateko etxe horretan. Eta jende pilo oraindik ez du, uste du oraindik badela delitua eta okupa guztiak eukiko dugula egunen batean epaiketa eta hori, baina hori ez da egia, osea, aurten uste dut urtarrilean gertatu zela, atera zen oso epai interesgarri bat,
Riberako etxea okupatuta egon zen 4 hilabetez, publikoki gainera, eta 20 pertsona egon ziren enkausatutak, eta epaileak absoluto zituen horregatik, etxea 15 urtez egon zelako hutsik, ordun deliturik ez dago. Horrek ez du esan nahi etxea jabeena ez dela, baina, bueno, jabeena da, baina delitua ez da. Okupazioa, pues bi oinarri ditu, pizkat orokorrean, bat, bakoitzaren edo norbanakoaren proiektu personalari irtenbidea ateratzea, deno behar dugu etxe bizitza, bat, geurea, erabilpenean behintzat, eta pizkat okupazioak horri erantzuten dio. Beste alde batetik ere bai, borroka tresna bada ere bai, espekulazioaren aurka, garapen urbanistiko zentzuzkoaren aurka ere bai, orduan erantzuten die pues, bi arlo hoiei, eta normalean, etortzen den jendea, etortzen da pizka galdezka, eta bizitzaren alorrean edo beraren proiektu personal hori garatu alizateko, pues, nola eraman alduen aurrera etxe bizitza okupatu batean, baina badaude beste kasuak, igual kolektiboagoak ere bai, pasatu izan dira zenbait gazte asanblada edo zenbait gaztetxe, eta bueno, era berean lagundu aldiegu bai teknikoki eta bai pizkatinak izan duena lehen juridikoki ere bai. Sortzen hasi zirenetik, mende laurdenetik gora igaro bada ere, gaztetzeek bizi-bizirik diraute Euskal Herriko hainbat herritan. Gazteen beharri erantzuteko lekua dira. Hutsunea betetzeko sortu ziren, eta gaur egun ere funtzio horrekin berarekin jarraitzen dute. Gazte asanbladak okupazioaren inguruko aholkioak ere jaso dituzte bulegoan. Eramaten ditugu, bueno, ez dago kasu askori, baina gutxienez 2 kasu dago non gaztetxe batek salaketa jaso duela, eta 2 kasu horietan guk eman dugu laguntza juridikoa, eta egon gara oraindik badaude 2 prozesuak zabalik, eta gaztetxei eta gazte asanbladei baita ematen diegu sustengo juridikoa, beste dozein okupazioari bezala. Bilbon eta Euskal Herrian beti egon dira etxe okupatuak eta okupak beti egon dira. Bizkat nobedadea zentzu batean gaur egun da, alde batetik, lehen zuk aipatu duzuna, gaztetxeen mugimendua oso garatuta dago Euskal Herrian metidanik, baina pizkat igual etxe bizitzaren alorrean ez horren beste. Nobedadea gaur egun behintzat Bilbon eta uste dut pizkat datzen ari dela ere bai, da antolatzen ari galela zentzu horretan. Bai okupazio bulegoaren bidez eta baita jada okupatzen dugun lagunon artean, ari gara saiatzen egitura moduko zerbait antolatzen, pizkat gure artean azkenean da arazo kolektibo bati, era kolektibo batean erantzutea, eta saiatzea eredu honen pitzadurak eta kontraesanak agerian ustea, eta horretarako argi daukagu arazo kolektibo bati erantzun behar zaio era kolektibo batean, denok daukagu arazo edo berdinean erantzuten diogu, beraz, antolatu gaitezen eta guazen pizkate deno batera egitera, Legeekin edo epaiketekin edo epailekin daukaten, zerikusirik daukaten zera guztietan, esan gaudegu laguntza ematen.